Argizagon, zartzen ari nau. A ber, Gontzal, raiatzen aria izadinaren kontuarekin. Izango da hurrengoa, APP-tako baimenak irakurtzea? Gontzal, zahar edo gazte inork ez ditu irakurtzen. Jo, Gon, ez ditut ezagutzen, non dago nira naia? Oroitzen ez lehen txikitan, ardurarik gabe genbiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Lehen bostetan jolas parkian, ontxosnako holtza gainean, zelako zortean eria, betikuekin jarraitzia. Oroitzen naiz lehen txikitan, ardurari gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian.